Bai, errerize, bai. Bai. Eta ze behar gia hoitzea hon ba? Erreru modun errementari modun ze behar hitzea hon? Danatako zerak baleustrek eta Elisarako behin zitzuzen altarian neurrian etzian deko zekarretxe. Beran izan nakazta. Elisan zerian altara neurrian eutizoen barandi eintxe. Dibujo guztizek azetxe zegoen zera. Eta bat izteri jokoa bere geure aitzitxek eintxe egon zanan altare edo zeran koruen azpize. Burrine zein dibujo atarate zotz. Eta burdina landuteko zela tresnak edo okitzea hauzen, zera okitzea hone euskoa? Euskoa handi bet eta iketzagaz. Iketzagaz itzea hon. Zutegize, eta gero junkia eta ordeko junkia bere. Jungedi esaten nahan. Jungede? Zera nolan punte luzia eta zulua, burrine dobletakoa eta geuzeteko. Eta zein izeten zan prozesua, zeitzen zan, lehenengo berotu inberri izeten zan, edo... Gorri, lehenengo. Ekarri nondik itzelan burni? Ez daki nondik ikarte sotzian, bai, agarakaldua ingerutik edo ekarte sotzian. Orduen nik ezetu doten denporan kamioizak zuek karte sotzian, kamioi txikitzu batzuk. Eskatu beran meidekoak, eta gero, hor lan duten zeitzu zen.